nire buruaren bezuko dut, leo naiz, kasi zaharra, euskal zaharra. Ez egiten ditago ipaz, beti dago reakzioa. Ez daukadala euskaldun promedio baten itxura, imagina ez, euskaldun zahar batena. Eta pixka kontekstuan kokatzeko, bai naiz nolabait, migranteen seme alabaiotakoek, edo, pertsona migrante gaztea, eta pixka kontekstuan kokatzeko ez, lotuz zuk aipatutako kontzeptuarekin, ama hizkuntza horrekin, askotan zalantzak sortzen zaizkit, etortzen zait burua, ez dakit zerk egiten duen bata edo bestea izatean ama hizkuntza ez. Kontekstuan jartzeko, Ginea Ekuatorialen jaio nintzen, garai horretako kontekstua gaur egungo kontestu politiko berdina izaten jarraitzen du. Eta alde horretatik kultura edo kontestu eleanitz batean ez. Alde batetik, galdetzen diatenean zein den nire ama hizkuntza, alde batetik ateratzen zait esatea dela gaztelania, badelako eta badelako ere etxean hitz egiten den hizkuntza bat, baina aldi berean ez, nire amak erakutsi zian gaztelanez hitz egiten, baina berez horretaz aparte baita ere nire familia dago bi kultura osatuta ez, eta kontestu linguistiko horretan alde batetik ematen da fan hizkuntza dela nire amaren hizkuntza, orduan hori izango litzateke beste ama hizkuntza, eta bestetik bubi dela nire aitaren hizkuntza, baino ez naiz, igual naiz euskaldunago bubiago baino kontuan hartzen baldin badugu hizkuntzaren jakitea edo erabilera ez, eta tamalez kontestu kultural desberdinetan ematen den errealitate bat dela, emakumeak direla ez, kultura horren transmisio horretaz eta gainontzeko gauzak gehienetaz arduratzen direnak, eta orduan, bai esan halko nuke bubi naizela bizenaz, nire abizena da nahiko bubi, bera aldi berean hori da bubi egiten hauen gauza bakarra, ze nire aitaren kultura, hizkuntza eta kosmobizio guztiarekin harreman askorik ez daukat, ez naiz kontestu horretan hasi, orduan, erantzuten galera horri, zer den ama hizkuntza zer den, sortzen da kriston zafarrantxo bat, ez? Nahi nuen pixkat kokatu kontestu horretan, ze harreta ditzen dit, ni hasi naiz, egon naiz han bizitzen, 8 urte izan dituen arte, eta Mendebaldera etorri naizenean izan da, non, bapatean ezin naiz entzuten, dibertsidadea, bezalako hitzak, elkar bizitza, eta bapatean sortzen da kriston krisi existenzial bat ez izateagatik lurralde monolinguistiko, eta bai eskuin muturrean eta bai eskerrean ematen ari dien diskurtso batzuen artean, esekatuko da, ez dakizar. Eta nik uste dut, alde batetik, ez? Egoaldetik atozen pertsonak bai ala bai izango garelean hitzak, ez dago beste aukerarik. Gaur egun nik uste, euskara, ez dakit nire ama hizkuntzekin konparatuz, asko abantaila handiagoekin ikusten dut, lehen aipatzen genuena, ez? Egongo naiz begiratzen eta ez begiratzen, bai? Lehen agertu izan da kontzeptu bat zela, balio pragmatikoa, ez? Hizkuntzaren balio pragmatiko horren aldetik, gaur egun adibidez, Googleen edo Wikipedian bilatzen baldin baduzue, Ginea Ekuatorialen hizkuntzen ofizialtasuna, agertuko zaizue, gaztelania, frantsesa, ez dakit nork hitz egiten du frantsesa, ez? Herrialde frankofonetatik datozen pertsonak adibidez. Ingelesa agertuko zaizue, bapatean, ingelesa entzutekotan izango da, hizkuntza hori erabiltzen duten pertsona migranteak daudelako, eta baita ere beste ez dut aipatu, baina hori izan ahalko zen beste ama hizkuntzetako bat dela pitxi, dela English pitch English, ez dakitu zuen ontzat. Eta bertzen zaizu Portugaldar, ez? Batean, eta ez da gauza berdina paperean ikusten dena, eta gero, lurrean ematen den errealitatea,
eta bakarrik entzun diet hitz egiten portugesez, Portugaletik datozen langile hoiei haien transnazionalekin edo haien enpresekin. Gaur egungo gure hizkuntzen eskubideak ez dira existitzen, hainbeste eskubideak bezala, kontestu politiko horrekin, eta egia da, gai hori lotuz alfabetizazio gaiarekin baita, konturatu naizela adibidez, nire amaren hizkuntzan bakarrik irakurri izan dituan testuak izan dira testu erlijiosoak, ez? Osea, zein punturaino bai kolonizazioaren eraginagatik gure hizkuntza propietan ditugun sorkuntza pieza oso txiki-txikiak, ez? Bakarrik konsumitu izan ditut eduki, ez dakit nola esan, bai, eduki, ikusentzunezko eduki gehienak izan dira, pelikula bat izatekotan, eta ez baldin bada produkzio oso txikiko movida bat, pues igual Aste Santuko Jesukristoaren pelikula fan ez doblatuta, ez? Eta orduan, beti sortzen zaitkezka de, ze gauzetan ikusten den beharra, ez? Edo noraino heldu daiteken evangelizazio proiektua, no? Eta bueno, hori da realitate bat, hizkuntza igual dago 5-6 hizkuntza gaztelaniak ez dienak, elkar bizitza batean bizi dienak, niretzako oso normala eta ohikoa da hizkuntza bat baino gehiagotan hitz egitea liberia, ez? Hitzak nahastea gaztelaniaz, fangez, inglesez, eta baten etortzen naiz Euskal Herrira eta sortzen zaigu kriston krisi bat, kesi euskainola, ama hizkuntzarekin amaituko dugu, ez? Eta kriston puritanismo bat, eta hori ez. Gero bai lotu nahi nuen, baita ere, hegoaldeko pertsonon hizkuntza egoera, bapatean etortzen gara Euskal Herrira, eta dirudi ez dakigula, ez dugula ulertzen euskaldunek duten borroka hizkuntzarekin, dirudi ez gaudela bat ere familiarizatuta, eta dirudi bapatean hemen Euskal Herrian sortu egin dela hizkuntzen aldeko kezka eta borroka, ez? Eta gure historia, identitate eta biziropenarekin lotu da egon den gauza oso importante izan da, ez? Adibidez, fijatzen baldin bazarete, Latinoamerikako parte gehienetan pertsonaik izen eta bizenak euskaraz dituzte, gaztelaniaz, ez? Eta ni adibidez, nire izena Leo da, baina gero nire abizenak dira Boribiri Ngema, ez? Gure aldetik ere egon delako kriston borroka identitate hori mantentzeko, bueno, kenduko diguzu izena, baina ez diguzu kenduko identitatea. Orduan, alde batetik dago nire fan partea, ez? Nagoela pixkat lotxatuta, eta nik uste dut hori dagoela lotuta baita ere, euskalduntze prozesu dauden, euskal herritar txuriek duten egoera berdinarekin, ez? Batzutan dirudi, jartzen ditugula fokoak bakarrik migratu duten pertsonak, baina adibidez Gasteizen errealitate bat da, ez dakit 50 urte baino goragoko biztanleri txuri zaharren artean, ez egotea hizkuntza erabile bat, hizkuntza normalizazio bat, edo etxean erabiltzearena, eta sortzen da konplejo bat, ze dirudi euskaldunagoa da, ez dakit, euskalki berezi bat daukana, onartu behar dugu Gasteizko euskalkia dela erdera, eta ez da ezer gertatzen, edo inkluso badaukagu gurea, baina hori gertatzen da, azentuekin, gertatzen zaigun gauza berdina, guztiak esaten dugu, ez daukagula azenturik, baina igual Madridera bari magoaz, igual bai ez. Nik dauka sentsazio berdina Gasteizen, ez, eta, bueno, hori alde batetik, bestetik, askotan oso zaila egiten zaigu pertsona migrantoi, batez ere mugimendu antirrazistan ibiltzen garen hori, irekitzea elkarrizketak hizkuntzaren inguruan, askotan sortzen zai sentsazioa dauela, edo nirekin zaude edo nire kontra, ez? Edo nire diskurtsoa, edo nire euskara defendatzeko argudio berdinak erabiltzen dituzu, edo ari zara nire teilatura harriak botatzen. Nik uste dut, ni izan naitekela adibide bat, non pertsona bat dauela, hori, euskalduntze prozesuak zalantzan jartzen, kudeatzen, eta sentitzen naiz, ez da gino esan, sentitzen dut dakadala zilegitasun bat euskaraz hitz egiten dudalako, ez? Eta behar izan dut euskara mai honetara heldu behar izatea honetaz hitz egiteko inork erabili gabe
nire kontra euskara ikastearena, ez? Zer gertatu egin da ni bezalako pertsona batekin oso erraz izan dualako euskara, komiki artean, porque hau izan da jasotxe propioa, kosesa propioa, duela zenbat urte zenbratu nuen ogia. Eta, bueno, nire, Euskal Herria etorri nintzenean, ez nekien ezer, Euskal Herriaz, ez nekien ez da zer zen euskara, ze gainera, nire herria kolonia espainiarra izan da, eta han bidaltzen den propaganda, eta Madriletik bidaltzen den propaganda berdin-berdina. Orduan, ale batetik bai izan dut aukera eskolan ikasteko, zen nire etxean eman dira beste ezaugarri batzuk, ez? Bai ez egiten genuen erderaz, baina bai adibidez nire lenguzinek ez dute ikasi fan edo bubi, ez? Sarrean aipatu dituzten gauza pilon artean dagoela diskriminazio puntu bat, non, bazoaz, etxerako usten zure bestako hizkuntzak, baina nire realitatea ez da igual 40 urterekin migratu duen pertsona batena, ez? Edo izaki familia bat aurrera tiratu behar duen pertsona bat edo pertsona talde bat, bai denboragatik, ez? Askotan entzuten dugu, baina zeratik ez daudete euskaraz ikasten. Ez dakit, igual konparaketa bat egiteagatik da feminista transfobikoek esaten dutenean emakume transek edo agenda queerari dela emakumei eskubideak kentzen, gu ez gara etzaia, gu ez gara egiten gaudena euskararen desagertzea. Adibide bat jartzeagatik, imaginatu gaudela Gasteizko emakumeen etxean martxoak 8 mani bat prestatzen eta oso oinarrizkoa ikusten dugula euskararen erabilera, baina bat batean, 20 pertsona gaude gela batean, haietako 5 euskaldunak dira, beste 15 artean, beste 5 itzulpena egiten, eta nik uste dut, tresnak badaudela, itzulpegintza, susurlaria, baina egokitu behar diela kontestu zehatz eta beharrei, eta ez da berdina segun ze kontekstuan zertarako erabiltzen ari garen hizkuntza, nora edo ze pertsonetara heldu nahi dugun, eta hori oso importantea da, eta egon izan naiz halako kontestuetan non ez da efikaz, barkatu nire euskainolagatik, tres noiek erabiltzea, baina ez da ondo hartu, nik uste dut izan gaitezkela kapazizateko elkarrizeta hori, igual momentu honetan ez da praktikoagoa euskaraz hitz egitea, balin badaude jende gehiago euskara ulertzen ez duena, eta gure ahotsak solapatzen balin badira, segun eta formatua, gaur oraingo formatua, genial, zuek ez duzuelako iritsirik hemen, ez duzuelako hitz egingo, baina ari bagin bagara zerbait eraikitzen, eta nahi balin badugu elkarrizketa maila berdinean izan oso zaila da, ez? Eta gogoratu behar dugu gainera, igual pertsona migrante horiek ari dienak erdeaz hitz egiten ez dela haien ama hizkuntza, como que haiek ez dira gaztelaniaren inposaketa sortzen ari dienak, ez? Eta nik uste dut, militatu izan duan espazio antiarrazistetan, euskararen presentzia nik uste dut nahiko nabarmena egon dela, igual ez gure bileren barruan, baina igual zabalpena egiterakoan, hemengo kolektiboekin saretzeko. Erabili izan dugu espazio, mai, eta gela desberdinetara sartu ahal izateko, leheneko pertsonan hitz egin ahal izateko, gure beharrak mai gainean jartzeko, hori ez, eta batez ere, gure agenda edo zuen agenda zuriari interpelatzeko, ez, askotan batean adibidez mugimendu feministatik, espero batean emakume txuriak konturatzen dira, txuriak ez dien emakumeak ezititzen diela, batean, dibertsiadea behar dugu argazkirako, eta gure sentsazioa da, mugimendu antiarrazistatik goazela mugimendu feminista zurien deialietara, herri mugimenduetako deialietara, bai kolektibo eragile desberdinak, euskara oinarria dutenak, baina gero, nahiz eta guk gero gure deialdiak luzatu euskaraz guk ez dugu harrera berdina jasotzen, ez? Orduan, gu beti egon behar gara zuen agendara batzen, baina inor ez da gerturatzen. Ez da kontrakoa, ez? Eta nik ezinezkoa ikusten dut euskuntzaren borrokaen aldean egotea, eta ez izatea inorako
ja praktikan harreman edo elkarlanik inguruko kolektibo antira, ez? Hau da ez da zuen lutsa gurea, eta nik uste dut horretarako ere, lehen aipatzen zen dekolonialidadearen kontua, horretarako ere, igual, egon beharko lirateke espazio bat ere, ardurak ere hartzeko, ez? Eta ez gaudelako maila berdinan, ez dakit nola den esaldi hori natiba edo extranjera la misma clase obrera ez gara, ez? Pues hizkuntza gutxitu ez gara la misma clase obrera ez da ere, eta nik uste handik interesgarria da, parezika hori izatea. Eta hori, bapatean, igual niretzako lagungarria izan da, igual euskara jakitea, eman dit aukera gaur bezalako espazio batean egoteko, fijatzen bali mazarete Julen eta Bio kenduta zenbat pertsona txurri dauden gela honetan, ez? Eta ez da ez dielako existitzen pertsona euskalona razializatu. Orduan, igual ez gara geratu beharren non dauden, igual guk ere sortu beharko ditugu benetazko harremanak horizontalak dienak, ez? Eta benetan, como que hizkuntza desberdinen konbibentzia, zuek uste baino askoz errazagoa da, ez? Eta gaur egun, eta beti egon den errealitate bat, Afrikan, erreale batzuetan 100 hizkuntza ditugu, eta ez dian alako krisi existentzialak sortzen, ez? Igual oraindik falta zaigu benetazko eskubideak lortzea, eta hori da lotuta gure deskolonizazio prozesuekin. Baina, kenduta hori, bapatean, igual niretzako lagungarria izan da, igual euskara jakitea, eman dit aukera gaur bezalako espazio batean egoteko, fijatzen bali mazarete Julen eta Bio kenduta zenbat pertsona txurri dauden gela honetan, ez? Eta ez da ez dielako existitzen pertsona euskalona razializatu. Orduan, igual ez gara geratu beharren non dauden, igual guk ere sortu beharko ditugu benetazko harremanak horizontalak dienak, ez? Eta benetan, como que hizkuntza desberdinen konbibentzia, zuek uste baino askoz errazagoa da, ez? Eta gaur egun, eta beti egon den errealitate bat, Afrikan, erreale batzuetan 100 hizkuntza ditugu, eta ez dian alako krisi existentzialak sortzen, ez? Igual oraindik falta zaigu benetazko eskubideak lortzea, eta hori da lotuta gure deskolonizazio prozesuekin. Baina, kenduta hori, eta izteko, denbora pasa ala zahartuko naiz, eta euskaldun zahar bihurtuko naiz. Hori inork ez dikenduko, zuek ikusi, zuek prest egon hemendik 40 urteetara. Eskerrik asko.